Lehenik, eskerrak kafeko langile guztiei gaur bertan egoteagatik. Apirilak 28, lan osasuneko nazioarteko eguna igandea izanik, gaur 29 ospatzea pentsatu dugu. Azken 10 urte hauetan, gutxienez, 527 langile hil dira lan istripuz. Aurreko urtean, 2023 Euskal Herrian bakarrik 59 langile hil ziren istripuen ondorioz. Eta aurten, dagoeneko 21 dira lan istripuek sortutako heriotzak. Zifra hauek onartezina dira. Tamalez, kafen aurten duela 23 urte bere erabilpena debekatu zen amiantoak bete-betean jo gaitu berriro. Orain arte, amiantoaren eraginpean egoteagatik 71 langile joan zaizkigu. Eta zoritxarrez, egoera hau ez da bukatzen. Kafen instalazioetan, zegoen amiantoak kentzeko, desamiantatze plan bat jarri zen martxan. Eta azken urteetan, nabetan gelditzen zen amiantoa kentzeko lanak burutu dira. 2023ko abuztuan, 8. nabeko desamiantatzeari ekin zion enpresak. Horretarako, Rera enpresa bat kontratatu eta osalanek onartu behar duen laneko plana aurkeztu zuen. Lanak burutu ondoren eta protokoloak betearren, tailerrak zikina zeudelak ikusirik eta langileen kezkak defendatuz, prebentzio delegatuok larrituta enpresari egoera trasladatu genion. Enpresak egoerari behartzuen garrantzia kentzen ziola ikusirik, osalani eta lan ikuskaritzari berehalako arrisku egoera salatu genion. Argi salatu nahi dugu enpresak eta administraritzaren arduragabekeria. Protokoloak eskatzen duenaz aparte, lan hauen jarraipena egitea eta langileen osasuna bermatzea beraien ardura bai da. Produkzioa gelditzeak enpresari ekonomikoki suposatzen diona jarri dute langileen osasunaren babesaren aurretik. Laguntza eske joan ginenean, osalanek eta lan ikuskaritzak ez zigun inongo babesik eman. Neurriak berandu hartu dira, 100 langile amianto zuntzak arnasteko arriskoa jarriz. Europa mailan gaur egun dauden desamiantatze protokoloak nahiko ez direla argi geratu da 2023ko lanetan. Eta hau gutxi ez eta fabrikan azken urteetan burutu diren desamiantatzeak aztertuz, protokoloak betearren nabeak ez zirela ondo garbitu ikusten ari gara, egiten ari garen ikuskapenetan. Gertakari hauekin, kafen bizi dugun egoeraz aparte, sindikatu eta partidu politikoei dei egiten diegu protokoloen berritzearen garrantziagatik borrokatu dezaten. Datozen urteetan, gure herriko eskola, enpresa, instalazio eta abarretan desamiantatzeak bidertu egingo dira. Europatik datozen, neurriak betetzeko burutu beharko diren desamiantatze lanak seguruak izan daitezen, protokolak eta hauen jarraipena eraginkorra izatea ezinbestekoa da. Bestalde, prentsaurreko hau, erabili nahi dugu batetik 2001 urtean, amiantoaren erabilpena debekatu arte, lanean aritu ziren kafeko langileak eta burutu diren desamiantatze lanetan, kutsatzeko arriskuan egon diren langileak balizko kutsatuen zerrenda ofizialan sartzeko, eskaera defendatzeko. Langile hauei jarraipen medikoa egin ahal izateko. Bestetik, amiantoaren kasuan bezala, osasun baldintza txarretan lanean egon diren langileen koefiziente murriztaileen eskaera eta gobernuak amiantoarengatik kutsatutako langileentzako sortutako konpentsazio funtsaren inguruan dauden eskaerak behingoz onartu eta martxan jarri ditzaten exigitzeko. Gaixotutako pertsonak eta familiarrek bizi duten egoera zaurgarria onartzea eta bidea erraztea ezinbestekoa da. Besterik gabe agurtzen gea, protokolo honen garrantzie azpimarratuz eta protokolo honen berritzea ezinbestekoa dela esanez. Eskerrik asko etorri zaten guztioi.